etorri Laizia Rentzule, ondo etorri gure musika taleko trikitizan txokora, landakandak behin eta berriz gure introko kantan dino moduen trikitilari saiora, eta espliko notzuen, hau trikitizari zuzenki aipatzen jagon tarti dala, eta bai, aurrekuen Maurizia ekarri gaino gurera, eta gaur kontan pixkat gertu haure gatoz, hain urrinera barik, diman eta jun barik, gure herriko bertako protagonista bi ekarriko guz, eta esan dugu, jake gertuko edien eta engarai honetan legaldan haure gona ekartie, pentsagogu, gure elkarrizketie zuzenienein, eta euregaz tartea gozatzie, eta euren esanak lehenengo pertsonan kontetie. Eta horretako, hemen presentoko guz. Einara eta Egoi Petite, arratzaldeon. Aba. Arratzaldeon, dan hori. Arratzaldeon, Ja, ez lotzatu, hemen barri dana kontabidi, Horretako gatoz. Da, bueno, ezetuko zuez, honek ezagun epeidie Durangalde osuen, zenbat auzoko jai, festa, ospakizun eta jai inguru, salaitu izan hemen eureke holtzetan, eta bueno, euren barri izango da asuntue, eta bueno, entzun daigun lehenengo eurek ekarri eskuen kantue, eta espliko eskue lehenengotatik, ia, segatik elegiu daben, eta euren barri be jakingo. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies, yen, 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 sangana mule, yen, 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 sangana mule, yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Aquí vamos los negritos con el son calabazón, aquí vamos los negritos con el baile de Chango, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, aquí vamos los negritos con la timba y el tambor, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, aquí vamos los negritos con la timba y el tambor, que mire usted pa' esa boca que parece un farallón, que mire usted pa' esos ojos que madrina los bichos, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, no le temo a la culebra que la mato con Chango, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, no le temo a la culebra que la mato con Chango. Aquí vamos los negritos con el son calabazón, aquí vamos los negritos con el baile de Chango, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, aquí vamos los negritos con la timba y el tambor, pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra, aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Yen, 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 sangana mule, yen, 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 sangana mule. Yen, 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 sangana mule, mata la culé, oye con un alfile, yen, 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 sangana mule, mía que te come por los pies. Kepa Junkeran kantu zoragarri jau entzun dugu, eta bueno, pixkat esplikaugot, nik lagun bizeri eskatu notzien, 3 kanta ekarteko gurera, eurek gustoko egizan 3 kantu, eta pixkat euren barri be esateko, eta honen aixengo liteke eurek espliketi, Segaitik aukeratu zue lehenengo Kepa Junkeran kantu hau? Kanta ederra dalako, entzun dozun moduen. Bai, duda barik.
Erritmo kantue, baina ez da horregaitik. Da, gaztetan, zer guztetan... Umetan, zer guztetan jakun, ze musika entzuten gainun, edo ukaukin gainun, kepa junkeran hau disku, Casualidades. Casualidades, amak eukon, da ipitxaben kotxien, da etxien, da gehien guztetan jakun kantu hau zan. Ez da gizia gaitik, kuriosu edalako kantu, letrie eta abotz politiegaz kantaute, jotan, kepak zelan joten daben, hori ez da zetan esan bier. Da gero, deko anekdota modoko bat, honegaz kantu egaz, hainbeste guztetan jakun, junginen bere kontzerture, izen zan Euskaldunan. Kontzertu batera joan ginen, da gugut desietan. Joten dauen hori kantue, ez dakizer. Da, derrepente amaitu hauen kontzertue, da kantu ezabela joten. Kabroi hostize. Da, pena bategaz, gauen la puñeta. Beste bat, eta ez da jo kantu. Cabronazo. Azarre que pagaria. Ez gara bueltako gizia. Da, beste bat, da, derrepente hori kantetan, me cauen la puñeta. Zoze gaitik kantoko gaben, beste bat eta gero. Zeako guztoko bakarri guri, edo... Izten die, azkenerako izten die kanta ederrak, edo. Honenak, edo. Imaginetan, not. Edo guri puñeta itiarren, edo... Hain ez du ikusiko zuen igual, honek azarraten ez da joen bikote, edo. Bueno, posi joan ginen etxera. Ja entzun gainon, da posi joan ginen. Orduan, azerri pasau zen? Bai, jazta. Orduan, pizkate susmue badeko orduen, kepa junkera be badala zuek trikiti mundura hurbiltzeko kulpablitako bat, edo... Bueno, justo hor momentuen, gu gazti ginenien, euen apogeuen. Gazti egoime basarie, umiek. Umiek ginenien, euen topera. Da, guztetan jakun, ez ginen egon nahin beste murgildute trikitizan munduen, eta ez gainu zen esetzen, mitikuek dienak, edo trikitizan munduko jenti ez gainu esetzen. Esetzen gainun, behitu kepa junkera, dara ez segunde, internazionalki, edo trikitizan munduen ez dauenak, esetzen dauelako, bai. Orduan, igual, kuriosidadi sortu dutzuen, pixka trikitiza zer zan, ikesi, ikusi, eta... Bueno, gu sartu ginenien trikitiza munduen, batez be, kulpabli ez da trikitilari famoso bat. Ez. Kulpablik izen ziren, hainara kontoko dau. Kulpablik izen ziren, eneritz eta inoa, eure gaitik hasi ginen, eurei esker. Eta, egoi ez dakit zelan hasi zan exactamente eneritzagaz, baina niri hasi zan ainoagaz, hamburguesa afari baten. Hala. Egoik jota baina ustot soinue, eta nik panderu ez, eta hori, afaltzen dozu, eta gero, azten zara soinu joten, ez? Eta nik ikusten haben ainoa panderu egaz, da, bueno, urbildu iten nintzen, baina enotzen eze besaten, ez dakit lotzi edo, ez dakit. Dalako baten ezabazten, hartu panderu eda, esplika gozten gitxe gora bera zelan jo, da holan hasi nintzen, afari baten. Orduen, lehengo maixuetariko edo, bueno, kulpablietan barruen maixu bego zen, Eneritz eta Ainoa, bizek izan ziren. Bai. Gure lehengo maixuek, Eneritz nirie, da Ainoa berie. Da eurek ikusten gainu zen, die familiak partekuek die, da etorten ziren etxera beba, ikusten gainu zen joten, umetan, gaztetan lehen esan do. Umetan. Etxea egun horri. Etorten ziren joten, ikusten gainu zen, da ni hasi nintzen joten, ze amaitu nahen musika ikastaru edo, umetakue, konservatori zuen, da ez nekizen zer ikesi. Da horti pasau nintzen musika instrumentu guztiek aprobetan, seguenako kursillo modoko bat, da beti izenaz, hori, ez daki zein elegidu dana guztete gatez, baina ez da bat bestien ganetik. Da ez da hostien, juen eritzen ganaz, klasik emotea besan, trikitizia klasiek, da izu aprobie soinuia guztetan jatzun, da hor gelditu nintzen. Beragaz bere etxera joten nintzen, nik esten, da tiro porque me toca boin arte, jarraitzen dutela ikesten, ondino. Ondino martxan zabiz. Claro, hola, nintzen bidau, beti oso zer ikesteko. Da gaur arte igual, hola naiketzeko beste maixuren bat, edo kinozua? Hemen durengo nik pasau du maizu pilue. Mordua? Maizu da andereño pilu, mordue.
Aiketzeko Da, baten bat edo. aiketzeko bat bestien ganetik, Arkaitz Aiur. Zube... Bai. Coincido con el Bai, ez da? Bai. Handize, Arkaitz. Arkaitz aiketzeko da, batez bebera sartu ustelako irrika gehien, ze azten zarenien musikatresna guztizeaz pasauko da, hasieran umie zara, azten zara ikesten, da igual biozu beste irrika bat, ez? Gauza bat ikestie, da kepelmada, betiko kantuek. Edo etxera zuez ez dozu joten, ze ez jatzuz guztetan, edo ez deko zuri motivazioe. Puntx hori. Da berak sartuzten hori motivazioe. Hasi ginelako, guri guztetak ikusen kantak ikesten, eta holako gauzak. Horren instrumentu ikestiaz gain, soinu ikestiaz gain, pixkatuko gu hori, ez? Hori da ezinbestekue, da aparte, saletasune haukinin bida, hori klaro da. Da, bueno, imaginetan dut, hasi zinela ikesten, hanea bizoke nebarrebak izen da, etxien familian be eukin jozu esan zuen, eritz eta soinularizek, baina zelan jozen duen, ja, pixkat, hasi zinen plazara begire hori saltu hori edo, zelan animo zinen? Bueno, hemen sartzen da urrengo kantu, ez? Guk elegidu dugun urrengo kantue. Guk elegidu dugun urrengo kantue, historizie da hor, batez be. Zelan hasi ginen plazetan, jote ginen bakarrik pasakaietara, Trikitixa eskolako pasakaietara. Eta behin, pasakai hostien, baskarize egin zan, da gero horren hostien mikrofono batzuk ipinizien aurrien, da pasetan ginen banaka-banaka, kantun bat joten, edo sozer egiten. Da lehenengo aldiz, holtzara igo ginela, ze gu holtzaku ez gara izen asko, izen gara gehiago, plaza gizunak, tabernatik tabernara, ez holtza ganien, behien, ambientetan, kaliek eta hola. Da hor jo gainun jente aurrien lehenengo aldiz, da hor sartzen dugu ama bai, 3 urte ginen. Eta elegidu dugun urrengo kantue, koplak, kantu ez dugu jo, ze unmetan kantu joti imposible da, baina beste musika, beste ritmo bategaz, honegaz letragaz, jo gainun Trikitixa bat. Honen igual, kantu bera entzuti izango da, eta iateniko buruzunien, emon. Arratiako zekorra, txigarra baina gogorra, lekura heldu ezkero, garantia hilezkorra, txigarra baina gogorra, arratiako zekorra.
Aizko zubi bat bada, aizko zubi bat bada, batean ezin denean, bestera pasatzen gara. Aizko zubi bat bada, anbototiko espuntara. Beste batzu, korretxia gaititari, amamak usten badautzu. Urrengoan beste batzu, Bizkaiko herri zenbaitzu. Jo, erra piezi, entzun dugune. Da, hona zazi zinen orduen, hau kantu izan lehenengo holtza batengan jozen duena. Hori da, egoi, ama eta irurok. Iruro, jo, txeko banak. Politxe izango zan ikusti hori. Bai, aita durre darixela begire, eta listo. Jo, pixkatu naz loturi egona, hau, suposatzeta izango dela euretako bat, baina honez gain badeko zue plazan bat edo holtzan bat, olekuen bat, esanguratsu edo markabotzuena, esango zena, jo, oso gustora gontzen hor leku horretan, edo bueltako nintzeke edo... Ba, indan eta ni ez gara ibili honan, jaizetatik ez gara ibili, batez be, deitze oskue, ez daki, bodetan, sobremesetan joteko eta holan, izeten die kuadrilla baskarizek, edo... Bai, izenlek edo bodega baten maiondoregena edo bardin da, ez dago zetan holtza bat izen bihar. Justo, oitxe zozule, bodega zagardotegi bat izenlik, Jo ginela kuadrillatxue joen ginela, da hainarak eukozan 17 urte, pentsetan. Gitxia, bai. Edo gitxia. Da hainara lagunen bat bebai etorri zan, nik hor margen, 18 edo. Da imaginau, zagardotegire joen, zagardu edan duen eskure, da honek menores de edad, da... Peligro. Da nire zinen, saltzan. Saltzan. Da ez dakit, join pizkat, gara irraru gaiz bizitzen, urte gogorra eukin jogu, zu eslan bizizin dozu hau COVID asuntu hau ja, plazak eta itxiki dauz. Jaizek eta holako ospakizunek pizkat albora itxi die azken aldizen. Ibili zen zarie? Gu lasai ibili gara. Ze normalin be lasai. Ze bierra dala eta beti ezin izin dugu jo, aste guztietan, da ez dugu jo maiztasun handizaz. Eta honegaz, jondu oso gitxi, baina Durangon jo gainun. Zu ezin etorri? Nor etorri zen? Santanan. Durangon? Ni ez? Zu ezin etorri? Ez. Santanan jo naben, nik, zugaz. Zan izen zugaz? No, hasi izan ba. Zeu pestak izan asko zen. Bueno, Santana mitze joan zinen, soñoaz, da... Nigas, bai. Claro, ez. Bai, bixo joan ginen, bai, egizi da. Akordeti. Bai. Tristi, azkenien, jo gainun, egon zan tabernako terrazie beteta, baina ez da bardina. Distantzize, jantzari pesilek, Da, no jarrik, egun maskarillaz, da, kanteti maskarillaz da tristi hauek, como en la marsa. Komplikauek. Gaur egun, kanteti prebidute, da, eskalien, ezin da kantau. Hori zezan nudan, ez da egit, olako restrikzio handirik, ez zeuen aparte jarrik, terrazan, da, jotien akalien, ez da egit, ninpetze permitidute, huela, ontxe, ez da egit. Bai, join lege, uste joan lago. Bai, kantuen ez. Akto publikoetan, bai, baina. Joten die txistu eta botatu zu asko da, kantu. Hori ba, esan koroko kareke grupuen danak gero positibo magina, eta horrek ekiteko emak zuen, restrizioa gora du ez, gora. Da, bueno, alkarra zibilizarie, baina bakarkabe, proiektu bat oeste, eukin jozu ez, sobre todo egoizuk. Bakarka ni sekule. Bakarka. Ez bizok alkarraz. Ni gandik aparte.
Hori da, zein da oso sozieda beragaz. Ez, ni bebili nintzen, bueno, ibili nintzen. Proiektuokin gendu, baina hor gelditu zen, proiektu moduen. Ez que ni barik ezin joan eze. Ez, egitxe da. Bera bagarik... Bera da saltzie, bera da. Ni Bai, ezta? sosatxuenaz, ni lotzatu itenaz. Bai. Bera biotalde menien, bestela enos emozionetan. Ba, gaztetan aukin gainun proiektu bat, eta hor proiektu barruen, ba, sartze zara, ba, hemengo Laixiar irratiko... Ezatari, ja. Ni bai. Ezatari ospetzua. Bai. Ez dakit. Proiektu bakarrien? Ez dakit akorteta salen edo ez, baina... Bai, akordo menos akordeko ba. Bai. Bai. Izen zien... Lehengo ganera, ostra, izena emotetzena soinulari famosu, Petit and Company izan lehengo, Epoka gogorrak. Eko gogorra. Alex Zienanek erromerizek, Me cago en la mar. Orduen trikipunke barri du plazetara etorri izan, Bai, gu ginen, zera baino, tradizional hauek, baina ganora bakue, bai, zera baino. Itzelak. Da, juergatik juerga. Guri esan hori. Ara, juergien, da... Disfruta, soñuaz disfruta. Soinuaz ara nola nein. Bueno, soinuaz abestu bat ez bez. Ba, eso zer egin gendun. Zulu irretan zainu, baina, jo, me cago en duro. Lako desastri esan. Da, horrez gain, beste batu behar zein zen. Ba, gero gube aurrera ingainun, da txomin beharrak moduen. Jo Beste gainun. bat. Hori apizia serizotxo, baina total serizio esan. Horan be, Gure eta bez zein. hor, holtzetara horra nintzen digoten. Ze hainara ba, kalien, pasakaino moduen da holan, baina bestela, estenari izo ganien, zugaz jodi izen dut. Plazera diat, Plaza ederretan, zerago plaza ederrak, Bai. ziorretako plazie Bai, txomin berra ganea estrenua izan, izorretako plazan, estenari joan dizen, San Juan bespera baten. Hori da. Eta gulako hiru pardillok plazi beti ingendun, ez da gizelan izan hori, baina itxele izan, Kuriosu, Curioso, jo. Bai, plaza ederrien, estrenau ginen, da gero garaire bejoen ginen, da plaza ederrak. Rai, otxandizo. Gero, ba, gaztetxe askotan, da holan, ba, imaginau, trikitizie gaztetxe baten. Ba, Ordu txikitzen, ordu txikitzen. Ze, ba, Romeizie beti azkena izen bida. Jo, beti azkena hori da putada dela hostia, gero olako orduetan zena zauzu bai. Beti kantzaute, da ezin jo. Kantzaute da. Hori da izena, Daia hortik aurrera, beste zoze serizio hau ebeukin jozu. Da gero ginen geldi guk itxi gainu nien, da zenduken proiekturi ba, jarraitzen gainun, ba, bodetan joten, pasakaile egiten, da holako gauzak. Baina gero etorri jaten etorri jaten. Ba, lagun bat gitarri joten dauela, eta ba, aprobi egiteko guztetan jako zela Mexikoko kantuek edo, Mexikanada joteko, da aprobi egiteko. Da, ziginen bizo, ba, ni soinuaz, da bera gitarriaz. Da, horraz izan, ba, Txapito Guzman eta Ibarrako langostinuek. Gaur egun be martxan dagoena, ezta? Bai, ointxe dana dau geldi, eta gube bai, baina... Bai. Baina, bai, martxan gabiz, eta gure kantuek, disko bibe bai, plazaratu gainu zen, da itxura ona, da esten datoki bastantetan ibili gara, ba, gupentza baino gitxi hau, ze bierra da lata be bai, edo ezin izen duguen, da ointxe, ba, atara gainu nien azkeneko diskue, ja, ipetzeta gainun gure udi izango sala edo urtengo zila gauzak, ba, taka-taka. Etorri da... Koba, cada dia te quiero, ma. Bai, ez da, etorri jako bitxu hau, da, bain, dana bankilloen, esaten dana. Hori pasau da, bai. Ba, peni, baina, bueno, bintzete basabizi, ez? Da, hau pizka normaltzen doien einean, plazetara bueltetako asmu badau. Asmu bada, bai. Aurrera jarraitzie, ba, gu gensai hau, ba, ointxe, ondo pasetie gure inguruen, da, ez aspertzie, da, gero jaldanien, ba, pentsauko gu zerein, da, hortik aurrera, ba, datorrena. Oso ondo, da, bueno, lehen galetutxu ez eszenario edo eszenatokeran importante handizen bat edo zapaldu zuen, da, ez tozu esati gure izen, ez dakizea, lotzi edo, Ez garelako akordau ni bintzet. baina markinan itxelezko saio egin zen duen, agordenaz, ni presente godintzenan, da ganera jenti emozionaute negarrakin da itxele izan zana. Itzela, egon zan ambienti, Barria guztize, pankartiaz da hori izan itzela. Guk ingainoen de, ba,
nire partetik, kakakorotza. Da, bueno, ara igo da purrut. Baina, bueno, lehenengo pertsonan txapelketa bat bai, ezetu zen duen, ez? Pixat ikusteko zen dan asuntue... Bai, izan zen desastre, baina badakizu. Ez da gizien gentien egon zan aurrien, mileka pertsona aurrien. Da ez ikusti gentien... Argi asko, igual fokuek dana garpeire edo. Dana garpeire, atzien dana ilun, nik ezin izen da ben. Zebeti izena oso urbile, jente albuen joten, kalien, bestie, da gero hor, ezin izen da ben. Niri hor kontrako pasabiaten. Gentia ez ikustia ondino, ez dakit, emoziona nintzen edo gora etorri nintzen, eta nik uste dut saio hori egoin partetik berak behintzate hori izaten dau, eskasa izin zala, baina nire partetik nik uste dut ezala hola nixen. Ez dakit, horra egon nintzen da astune bandana, itxina benatzien lotza dana, eta ez dakit, disfrute nintzen du? Bai. Ganera, hor datu kurioso bada, karo, zuk usten ez ebez, baina goiko hilarakuek, nik ikusi enabesan ikusten, baina siluetak igerten zan, jente ezagune bazan, igerten zan nor zan. Eta, bueno, zuek egon zinen hor, jente ezagune bebai egon zan, eta, horrek bebai, ez dakit, lasaitasun emote osten, da aldi berien, ez dakit, zuek egoti eta, ez dakit, emoziona egiten zara. Bueno, nik esan bikot, Ainarekin jabela kriston saiue, beti lehen esan dut, sosa bat dala, da hori dana, da hor egon zan, baina, Pletorika. Ni petzetan dut, nik esati ez dakit, baina hor parte hartua bien pandeistarik onena izen zala, baina... Duda barik, hori nipean egon nintzen da hori nipe itxurtzen. Duda barik, irrintzizek, haupada... Bai, bueno, irrintzize segaitu botan eban. Irriparrie bai, irebazti usten... Apostu bat, eta ez toko bera ondino. Apostu gontzen orduen, Bestela esan, botako. Eskai astu injate, ez dakit irrintzile botaten. Venga, ez dakit... Afari bat izen zama jazteko bera, Bueno, baitu. Afari bat sorotzezu. Restauranti zabaltzen dienien, afari bat. Oso, bai, guretzako oso unkigarri zen da usteot saliepe, bai, eta markineko frontoien egon ginen da, bikotitatik txalotuena usteot zuek izin zinela diferentzi osoz. Zarati atara zainoen, bai. Atara gendun ez da. Bai. Sentidu izen zan. Eskerra zeueri. Bai. Horrek azkenien ez dakitzenan esan. Asko betetan da, bai. Bai. Nik ez da ez ikusten, Ni dana ilun, gero konturatzen zara, bajatzen zaren nien. Bajatu, hor bai, kriston lasaitasuna hartu, da kriston kuadrilla ikusten dozu hor. Gero, pankarti ikusi oso ez dut ikusi, atara zainuen, kriston pankartie danako, lagunek, gero bota gainun juerri ganera, eta hori da, politena hori da, ikusti albuen jentie, da bilela zuri laguntzen, da hori da bultzakadi biosune, bai. Bueno, jakizue urrengo beste txapelketa matera edo estenazio matera basoizie, guan egongo gaiela. Aurreko nahi nada gaitik ez gineu. Ez da gizia gaitik. Bueno, beste apostu ematen miko jako animado egiten. Bueno, ez da txarra. Bueno, beste kanta bat karri dozu, Dia, espliko ikusu. Bai, egize da. Nahi narak espliko dizela. Beitu, ez dakit zelan esplikau, baina esan daigun gure Baskari erdi ofizial danetan, urtegunek, gabonak, etxekuek juntetan garienen, beti egoik soinu hartzen dau, eta jo egiten dau. Que remedio, bestela... Eta dau kanta bat, inoz ezin dana faltau. Eta hori da Adelita. Danok esetzen duguleko, da batez be jente nagusisek, amamari asko usteteako, beste amamari bebai, danok abesten dugu. Gaztiri bai guztezinak, Bai, ritmo bizizaz. Da entzungo zue originala, baina gu kantetan gainun bakarrik estribillu, Da originalien, espliketan hau pizka zein dan historizi, Da zeuntzako, Adelita!
escapado se encontraba un regimiento y una moza que valiente lo seguía, locamente enamorada de un sargento. Popular entre la tropa era Adelita, la mujer que el sargento idolatraba, porque a más de ser valiente era bonita, y hasta el mismo coronel la respetaba, pues sabía que decía aquel que tanto la quería. Adelita se llama la joven a quien yo quiero y no puedo olvidar. En el mundo yo tengo una rosa que con el tiempo la voy a cortar. Si Adelita quisiera ser mi novia y si Adelita fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel. Una noche en que la escolta regresaba, conduciendo entre sus filas al sargento, en la voz de una mujer que sollozaba, la plegaria se escuchó en el campamento. Al oírla el sargento, temeroso de perder para siempre a su adorada, ocultando su emoción bajo el embozo, a su amada le cantó de esta manera y se oía que decía aquel que tanto la si Adelita se fuera con otro, le seguiría la huella sin cesar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar, soy soldado y la patria me llama a los campos que vaya a pelear. Adelita, Adelita de mi alma, no me vayas por Dios a olvidar. Y después que terminó una cruel batalla y la tropa abandonó su campamento por las bajas que causara la metralla, muy diezmado regresaba el regimiento del sargento recordando los quereres, los soldados que volvían de la guerra, requiriéndole su amor a otras mujeres, entonaban este himno de la guerra y se oía que decía aquel que tanto la quería y
Elita kanta dotoria, baina niri zeueri entzundako berzio gehiago gustatzen jate, pixkan mobidotxo da, Hobeto kantaute bintze, jo. Seguro. Saiatzen gara. Da, bueno, plazetan da ebilizari hor soinu joten, kali galaitzen, jaigiru galaitzen, baina horrez gain, beste ekarpen bat behin jozue trikiti mundure. Eta hori pixkat horrengan inguruko neko berbaikie, uste zeu zaiela sortzaile garrantzitsuenetako batzu behintzet, eta amatza trikitilari elkarti sortu zen duen. Pixkatia, esplikegu zuen zer dan... Elkarti sortu baino harinau, sortu gainun, amatzako trikitisa jaialdize. Eta elkartie da hori sustatzeko. Da izen zan, gu amatzakue gara, da jaitzetan, ez dugu haukin gauza askorik, gu juen izen gara joten, bertako bertzolarize juen izen die, da ausoko jentie, tortilla txapelketie, gauza da bestie. Ausoko jai batzuk, ez? Bai. Ziten dana. Zu ezetu gutu. Bai, ezetu jenduaz, bai. Zu etorri zara joten, da hori, da nire idei izen zan, erakustaldi modoko bat, inguruko trikitilarize batu, da matzan, erakustaldi modoko bat eikie. Inguruko ebari, inguruko Euskal Herri maian zango dunke. Nire asmu esan inguruko jente. Inguruko. Ni asmu, Nire esan daben, asmu, haititu notzien bertakueri, jai batzordieri da hausokuei, da esan ostien, oso politi izango zen, neri txainoa, otxandizoko trikitilarin zornotzakuek, berriz, eta Durangalde, Meridandeko... Da, lehen haitituan arketxa jurreri deitu notzen. Ia, preste egungo zan joten, ez geunke dirurik, hau zan dana debalde. Etorri joten, bazkeitzen truk eta edaritzen truk. Da, esaosten, hori. Me mareo la cabeza bien, me cago en la mar, da hor urten zan, kriston jaialdi zezuk esauzune. Euskal Herriko maiako... Gauzia handitzen guzan, bolia handitzen guzan. Etorri ziren tanak izen ziren, trikitisa munduko top esango gainune, ez? Izer, Anzorregi, Arkaitz, Elizagoien... Aizpak, urten zan. Igerri barik, enterau barik, da kriston jaialdize. Da hori lehenengo urtien. Zerako politxe kriston girue, enara berba pizka eta ber. Goizeko, ez dakize hor dutara arte egon zion joten, gero amatzan bera bajatu zien, danetik pasau zan, eta gero urrengo eguneko luntxegaz junta hoiakien gauzie. Orduan jaialdi hasi ordu bat hasi zen, baina amaitzeko ordurik esan eukin. Hori da, gabaz izen zan jaialdi zen, oin formatu aldatu dugu, baina lehenengo urtietan gabaz izen zan, eta hori, egune argitu jakien. Lehenengo urten zan borobil, ez dakit, perfecto. Da, gero, barriro inbiko da hau, ez? Jarraitu inbiko da, baina jarraitzeko biozu diru ez, erongo zara, debalde deitzen trikitilari zeri, eske gure ideie da trikitisa jarialdi bat eikie, da osategi, kupela, elaja, ez daki, alzari etorri. Bueno, hor urten zan, amatzako trikitisa elkarte kulturala. Diru laguntzak eskatzeko, amatzako jai batzordiek zeukon dirurik. Hori dana libretako, da kriston dirutzie, teknikue, trikitilari bakotxa. Formatu ez dugu komentau, baina bikotek hartu dabe parte oin arte. Bikote bakotxak 10 minutu inguruko saio bat egiten dau. Da horretako bikote asko die. Da hori dirue da. Tekniku bai dirue da. Diru eta aparte isilpeko lan mordoa peuko da horrek ez da izango, baina erreza... Bueno, baina... Lan guzti hori egoi jandau, eta beti izen da holan. Berak aukeratu dauz bikote danak beti, bera izen da eurei deitzen egon dana, atzetik ez dakit komenzidu guran, ez dakit zer, bera izen da... Nik sartu nahi marroie, da hortik aurrera, ekarri zuguruzune. Da beti kontaktutik tireka, galdetzen bateri, galdetzen bestieri, da sekule ez dugu haukin problemari trikitilariek lortzeko, beti etorri die ganera bastante potoluek eta ederrak,
Oin arte honien kartela bintzet, bastante, Potentiek izan dira. potentiek, ez? Elite mailako. Lehenengo esan dugu zelako edan, da mantendu guran, ez da erresa, mantentzie lehenengo kartela, da lortu izen dugu, da olako auzo txiki batentzako, kriston lorpena da. Lorpena itzela, gainera ez da, amatza auzo txiki bat, ez? Iorretako auzo txiki bat izen da, zelan Euskal Herriko sointxoketara aiegu dela oi hartzun, ez? Amatzan trikitisa jaialdi bat sortu da, eta sortziaz gain, segida bat hartu dauela, eta ganean entzuliek hartu izen di, ez? Neiko urrinetik. Kuriosu da hori, trikitisa munduko jentie, zuez Gipuzkoara, zuez dakinora, da, bai, amatzaren ijuenaz, bestie, da, ja esetzen dago Euskal Herriko trikitizale edonok, gure hauzu, da, etorri die gure etxera, ikusi saiue gure etxien, da, Literal. Eta hori da, ostras, kuriosu da guretzako, baina gure lorpena handiziena da, adibidez gure amamak ikusti, olako maila altuko trikitilarisek, olako jaialdi bat, etxetik ez dela urtetan hori da guretzako importantiena, ez, jentie, tortie, Gipuzkoatik ez dakin nundik amatzara. Meritu itzela, olako lehenengoko ilusio edo, honako jaialditxo bate engure izetetik, zelako jaialditxe sortu zuen. Hori pasako bidatzue zaueri, Laizier irratia hasi da moduen, suabe, da amaituko zue, Euskadi irratizeri popatik emote. Ia, lantxidan, Euskadi irratizeri edo etorten danari, gu pres gauzazteko. Baina momentuz bakigu nundik abizen eta zeintzu bien gure objektibuek, eta lehenengo eta behin gure inguruko posik eukitu gure gonke. Eta hori, pizkate jaialdi zei begire, zenba jaialdi indozu ez, oin arte? 5 izen dira oin arte. 5 izen dira, igez 6. bizan. Bai, baina bertan begara gelditxo zan, badakigu da, no zeba, ez? Da, bai, hori da nodakigu, baina da 6. bat, horren bila basabizi orduen. Ia urten, ez dakigu zabalduko dan asuntu ez, inoz baino txarra gauz, hemendik udara, hori zeten da, ustaien lehenengo asteburue, hemendik udara kanbizeuko dan asuntu ez dakigu. Da, ni pentseto, bai, politikuek poltzio betetara jokatuko dabe, eta udan bak izu, turismu eta zera, eta dana mobitzen da. Hori da interesetan jakiena, zabaltzi udarako, baina. Bueno, eta aparte kultura mailan be, sustatu biko di, hainbat musikari eta mundu hortara diketan den jente asko, denbora luzien itzaldien dabiz, da. Baina, busti ez die bustiko, da ez jaki interesetan hemen olako brote bat egotie, edo horregaitik eureri zoze pasetie, da eskue garbi eukingo dabez, da ez dakit. Baina, eureri importantzizimo marik, jakitxe eure gune da, zeuek bintzet, posibilidade bat badau, horren aurrera zeiguzu ebolei, ez? Guk antolatuko gu. Eta gehiago esateko, trikitile ez lotute dauz. Así que ya kartel bat erdi indeko zue, ez da? Erdi ez, osori. Osori, ba. Igezkuegaz ja berbain igez egon zan lotute kartela, trikitilei guztizegaz berbain naben. Beste zeibikote. Nanok egon zien hori da, nanok egon zien preste torteko. Aurkezle eta uste. Hori da. Aurkezlie, Aurkezle potentie, bai. Primera calidad. Da, aurten, abizeu duaz bardinari, eta badakixi eseinan historie, da esan dotziet, azkego momentura arte ezin jogule lotu, baina prest dauzela ez hostia danak, osake, ia, albadanein, gu keini gogu, ze goguaz gabiz. Hori da. Zuen parte zinerra badau, jakin Laixi erratia preste gongo da laguntzeko aldan danetan, eta, aunque sea, igez gozatu izin gendun hori, bintzat, urten bizi alde izeteko, eta bueno, beste kantatxo bat ipinik boin asuntue girotzeko, berba baino ez dugu egiten da, ia tekniko. Ia San Pedrori buruz, Rahiru lau bat kanta, Iazko festa eguna, genuen maiatzak bata. Rahiru lau bat kanta, genuen maiatzak bata, Karkoa gozatu daigun giro honez gabiltzata. Eizterrazu,
Bermatzeko badegu, giro honare laguntza, lengoan bazentro moia, hori aitzetari zutza, giro honare laguntza, hori aitzetari zutza, aritzekoa ez alda, izen duen aldakuntza. Eizterrazu, historia zeu daukazu, eizterrazu, maitagarria zerazu. Raizkuren borondatea, fede eta debozillo, jeintuarekin tratuan, aritu bada zerillo, fede eta debozillo, aritu bada zerillo, irudozena kandela, piztu omen dizkillo. Eizterrazu, historia zeu daukazu, eizterrazu, maitagarria zerazu. Raizkuren aita omen zen, hangoikua ez izenez, bera goraldu nahi dugu, maitazunik haundienez, bera hangoikua zenez, maitazunik haundienez, homari ere zorion du biharko da gutxienez. Eizterrazu, historia zeu daukazu, eizterrazu, maitagarria zerazu. Aizterrazu kanta itzela entzun de gero, ja agurtzen jumiko gara, astiro. Zelan egon zarie gure abadetxeko estudio honetan. Oso ondo, oso lasai ni behintzet. Bai, oso Etxi modun, ez da? oso gusture. Berba ingo bagunke normal. Bai, ez da. Artien da lagunen artien. Da, ben kuriosia, amaitzeko kuriosia atxoa, ze, laixiarrei irrati zientzun dozu gine arte, indogune, sortu egune. Bai, nik bai. Claro. Bai, Denpori aukino dana, hasi nintzen entzuten, da zoriontzeko da. bai. Bai, zoriontzeko da zuen bierra, goguek bideolako gauzateiteko, da batez be, zeure goguek. Zu bultzatu zu hau dana. Ni bakarrik ez, hemen asko gauz. Ez, baina baten bat beti egon bida ganetik, besteri zizain emoten, tekniku da makina bat, da egize da, kriston goguegaz enbidia laulako proiektu bat, eta horrek ez jatzuz falta, da parte, saio oso derrakin jozu ez, da zuri zoriontzekue, trikitilari saioe, oso saio ederrak urten jatzuz. Bueno, bigarrena da. Bat izena. Bigarrena da. Lehenengo elejan eta landakandan eizen zan, gure zero programan. Hirugarrena. Hori etzan emisin ofiziala berez, baina abe ederra izen zan, da holan jarraitu, gogotzu, da... Orduen, aiketu bida, petite berabe sortzaileetako bat dala, hau 2016 nazi zen hau proiektua, hau anboton elkarrizketan ondo saldu gendun, da hasiera baten, berabe basan sortzaileetako bat, zeu bazinen. Kuadri hartien hasi ginen. Horra, lagun hartien hasi ginenako. Bai. Orduen ondo irutze jatu, ez? Ikus, lehengoko eta zekin gainune enfoke horretatik oin gaur egundanera, Asko postu nintzen, idei jagaratzen hasi zinenien, da abadetxe gaitik, batez be, zeuek esan dozu dago. Kulpable... Hori zen da kulpablie. Zuzena, abadetxe. Baina kulpablie zara zu, da zier. Toto eta... Ja, toto be bai, baina... Ziratik egon ginenak. Baina ziratik egon ginenak, zeuek izen zinien, da horregaitik idei aurrera jarraitzen hasi zarinenak, gero jenti piketan, eta hori bida.
gente piketi, atzetik, tak. Hori. Ba, bueno, eskerrik asko pareja, hona tortiaiek. Zuei, placer bat izan da. Guretzako bai, benetan, ganera izuelako musiko handi biukin hemen, guren aldia hainba bidera laitu da biena. Eta beste barik, aurrengo baten behatik zabalikuko zueze hona etorteko, eta bai elkartieri, zein jaialdizeri, zein zeuen emanaldi dozineri laguntzeko, laixi erratia beti prasteuko zule jakin. Eta beste barik, beste bat arte. Eskerrik asko, guaz kontetiarren, da bezarka handi bat dan hori. Da, gora laixiar irratia! Herrian sortua, batez ere Bizkaia eta Gipuzkoako frutua. Naiz urte batzutan egon pixka bat atzeratua, berriro zorionian gaude indarra hartua. Soinu txikita pandero eskutan da bizkiguna, hoien bidez gozatu nahi inguruan dauzkaguna. Inoz aiton daia mona dantzan jartzen dakiguna, gugera tristura danak usatu nahi dituguna. Apaiza deitzen zioten lehen infernuko auspua, aspaldiko ezaera baina ez daukat astua. Orain garbia dala eta jende gehien apostua, hau bertako gauza dugu ez da inori ostua. Orain San Josea ere ontzat hartzen dute, herri meza dira nian inoiz deitutzen digute. Gure soinuaren ontzan hori egingo jokaute, jangoikua berak ere tristurarik ez du maite. Ezkerra jaialdi hauek antolatzen dituzte nahi, era honetako gauzak ez dira ikusten noiz nahi. Ta bezarkada handi bat gumaitatzen gaituzte nahi, ez goduna postutze